Bai, hitza ematen dut, nerea alaguntzen duela. Anuska, kurra, zure zarreta? Bai, hitza ematen dut, nerea alaguntzen duelako. Ander, da, eta baleta? Bai, hitza ematen dut, nerea alaguntzen duelako. Enurren, Nanuno, Rodrigo? Bai, hitza ematen dut, nerea alaguntzen duelako. Ibo, Nanuka, Lekotea? Bai, hitza ematen dut. Maitane, Muñoz, Goikotxea? Bai, hitza ematen dut, nerea alaguntzen duelako. Eugenio, Ribaten, Azaga? Bai, hitza ematen dut, nerea alaguntzen duelako. Amaia, Zerzeta, Garanundia? Bai, hitza ematen dut. Juan Ramón, bai, hitza ematen dut. Maide, Korraz, Azpiazu? Espainiako konstituzioako laguntzen dudalako da Euskal Herriko izan arte, hitza ematen dut. Kepa, Urtea, Garazia? Bai, hitza ematen dut, Espainiako legeak argintzen dudalako, Euskal Herriko Urtea. Nerea, Hernández, Eri? Bai, hitza ematen dut, Euskal Herriko Urtea sortu arte, Fernando, Urtea, Urtea? Bai, hitza ematen dut, Nerea, Hernández, Laguntzen dudalako. Larraia, Trojaola, de Rezioa? Bai, hitza ematen dut, Nerea, Laguntzen. Joseba Eskileta, Ibizar? Bai, Espainiako legeak agintzen dagoelako, hitza ematen dut. Itxaro Artola, Lizarralde? Bai, hitza ematen dut, legeak agintzen dagoelako. Aitor, Zubieta, Barrena? Bai, hitza ematen dut, legeak agintzen dut. Joana Sánchez Ferrero? Bai, hitza ematen dut. Aritz Burua Atxa? Bai, hitza ematen dut. Oskar Garcia Oliva, bakar. Bai, hitza ematen dut. Oskar, zenak ez dut. Zibor, Urizar Murgoitio?